Zeharreko 18. domekia. Gaur be, abuztuaren lauan, San Juan Maria Vianney, abadeen edo batez be parrokoen patroia. Ondo etorriko jaku, ondo etorriko litzeguke, zure otoitza gaur, zuen parrokoen alde izatea eta egitea. Biziaren ogia eta bide barriak erakusten duzkun Jesusek, bere hitzaz eta gorputzaz janaritu, atara egin behar dugu beraren gandik, jasotako bizia iragartera. Gaurko irakurgaiek agindutako lurreranzko bidean bere herriaren bide lagun eta ezitzailedan jainkoaz hitz egiten duzkue. Israelen kezu eta zarantzen gainetik leialtasun eta maitasun osoz. Israel sandu egiten dauan jainkoa gogoratzen duzkumanak. San Paulok Jesus jaunaren fedearen arabera bizitzeko dei bizia egingo duzku. Harengan sinistea, bizi barria bizitzea da. Evangelioan berarengan sinisteko dinozku Kristok. Jesus da munduari bizia moten dutzan jangoikoaren ogia. Jangoikoaren maitasun leialaren oroimena. Jainkoak Egiptoren morrontzatik askatu dau Israel. Agindutako lurreranzko bidean, herriak kezu da jainkoaren aurrean goze dalako. Egiptoko esperientzia etxipen ez oroitu, eta ahaztu egiten dabe. Jangoikoaren ekintza eskatzaile, nahiago dabe morrontza azke bizitzaren barritatzuna baino. Jainkoak bialtzen dutzen mana herriari. Dutzan maitasunaren oroigarri da. Ez da Israela ahaztu zaindu eta gideatu egiten dau, orain be. Jangoikoaren doean parean herriak jangoikoaren ganako konfiantza eta lealtasuna erakutsi behar dau. Kristauontzat eukaristia Kristo biziaren gana gertu jainkoaitaren maitasunaren oroimen da. Kristo da jangoikoaren barritasuna. Basamortuko zeharkaldian jainkoak beragaz dakarren barrikuntzaren zeinu ikusten daumanan Israelen herriak orain Kristo da. Janko abaren barritasuna, eleizaren aroan jauna. Jesus barkatu jauna, aita bialduko semea, behin betiko mana, Kristoren gorputza jateak, jangoikoaren seme eta labalez dagokigun nortasuna gogoratzea, eta geure egitera garoaz. Harek bere irudia sortu gaitu, Kristorengan sinisteak berarengandik bizitzeak, gizon azarra atzean iztera, eta seme alaba eta nahi arreba jaunaren ikasle, eta lekuku izatera bultzatzen gaitu. Kristorengan sinistu, bere bizia izateko. Jesus ogi biziak bizia moten duzku, bera janari leze moten jaku. Berak bihurtu eta barritu gaizan. Kristo eukaristia hartzeak moldatu egiten gaitu. Bera antzeko izateko eta berak lez jarduteko beragaz bat eginda. Jaun hartzeko doea jasoteko, ezinbestekoa da Jesusengan uste osoa izatea. Kristok da egiten duzku. Berarengan sinistu daigun, salbatzaile, Mesias eta aitaren mandataria dalako. Berarengan sinistuz bizia esango du, eta ugari gainera. Fedean, Jesukristo gazko buruz buruko adizkedatuzunezko hartu emonean datza. Jainkoak eskaintzen duzkun barritasuna. Jesus da ogi bizia eta geuri dagokigu, hau mundura be eroatea. Zatorki ez lagun, jauna, zure zerbitzari eta agertu gehizu beti zure bihotzona, zuri otoitzean diardonei, eta gidare otortzen zaituenez, bizi barritu egizueten barik eta zendu zeuk egina dan mundua. Eukaristia azten da jaunari eskatuz, bere hurbiltasunaz kontzientiagoa izan gaitezen. Jainkoak gure bizitzan egiten dagoen kintzaren ontasunean ikus daikegun hurbiltasun hori. Zarri alizateko gure askatasuna behar dagoen ontasun hori. Jarraitu beharko bidea erakusten duzkun ontasun hori bez. Mezu horretara zabaldu, besterik ez egin behar ez dugun lez. Holan, jaunak sorkuntza berritu daian. Gutariko bakotzaren graziaren ekintza jaubetu gaitezen, eta sortutako guztiaren egi eta gidari gisa otortu izan dedin. Jarraen diegun gure bizitzan grazia gordetzeko bideari. Zagoz gure alde jauna, eta egizu santu ogi arda honek eta espirituzko opari hau onarturik egin gaizuz geure zuretzat betiko opari.
Oparien gaineko toitzap eskaera bat erakusten duzku. Jaungoikoaren santifikazio orkestu dutzugu zen, doain hauen gana iritsi nintzala. Sakrifizio espiritual honetan eskaintzan, hau izan dadin, gure eraldetarako bidea. Amaitzen ez den eskaintza iraunkor bat izan dadin. Danok deitua duguna, tenporan eta espazioan, iraun azoteko sakramentuak gutako bakotzaen egiten daben, kristifikazioa. Miragarri da berak Pasko misterioaz egiten duzkun hau pekatoren eta eriotzaren menpean bizi ginenok. Berioz pedrera deitu gaitu, eta orain hau dugu izena, jatorria aukeratu. Erregeta bade, nazio santu eta zeuritzat eskuratu dako herri. Holan, iunpetik zeure argia zoragarria deitu gaituzno, zure gintza harrigarriak non nahi zabaldu daiguza. Urtean zeharreko, domekako lehenengo prefazioa. Pasko misterioaren dimensioa erakusten duzkun prefazio ederra. Uste dut oso egokia dela domekan egiteko eta gainera domeka honetan Pasko Jesusen Paskoa ospatzeko. Domeka Paskoa da. Giboritzat Paskoa, Kristoren Paskoa eguneratzea da. Iluntasunaren pekatoren ituariozen eta jangoikoaren urrun egotearen deia hori argira, grazira, bizitzara eta jangoikoaren gatik, eta gure nahi arreben gandik egotera. Hori guztia, bateoren bidez errege, abade, izendatu gaituelako nazio sagaratua, bere jauetzarako herria, Kristoren argitan bizitzeko bidea erakusten duzkuna. Jainkoak munduan eta gutako bakotzan egin dagoen mirarien lekuko izateko. Eta zorregarri egin jatzue, eta pozik gagoz horregatik. Jauna gauze zoragarriak egin dauz, eta pozik gagoz. Zain dugu gizu beti jauna zeuko giaz janaritu, eta bezigarritu dozun zure herria, eta guretzat dozun eten bako arduraz. Egin gaizuz betiko bizitzako gai. Eukaristia maitzeko jaunari eskatzen dut zauk zeruan, onerako eta doienerako jaso dugun, barrikuntza izan da illa beti gure konpainia, eta gure laguntza, eta gure olesian indar barritu. Gure gaituenok orduan lagun gaizuz, Kristoren lekuko duinak izaten munduan, eta aldi berean zuk eskaintzen duzkuzun betierako errerospenaren edertasuna erakusten.